Egia esan ez datorkitu horrela anekdota berezirik burura. Bai, kontatu dezakedana da, bueno, euskarari esker edo euskal filologia ikasketak egiteari esker, ba, konturatu naizela euskarak munduan zehar bidaiatzeko eta munduan zehar lan egiteko balio duela. Nik euskal filologia ikasi nuen eta ikasketa horiek egin eta gero, ba, lan munduan sartzearekin batera, topatu nuen lana Euskal Herritik kanpo euskara irakasle bezala. Eta bueno, hori izango litzateke erantzun bezala karrera hautatze garai hortan esaten zidatenei ea ziur negon karrera horrekin, ea beraiek ez zutela lan eskaintza zabalik ikusten, baina bueno, esan dezakedana da, ba, bueno, ba hori, euskarak balio digula ere bidaiatu, kanpoan euskaraz bizializateko eta baita lan munduan sartzeko ere.